bai Caritas eta bai Lagungok, pertsonak eta familiak bizi doguzan egoera latz eta gordinetan, edo gordinei aurre egiten dautzagu, gure gizarte ekintza eta egitarau ezbardinekin. Baina honako hau, hainbat jolasa, proposamen aurrerakoia dala uste dugu. Ahulesian baino gure gaitasunetan oinarritzen dalako. Elkarrekin, elkartasuna eta alkarkidetza sortzeko doguzan gaitasunak bultzatzeko aukera paregabea uste dugu izango dela hainbat jolasa. Erronka polita bai, gure eskuekin eta sormenarakin gauzatu dugun ametsa. Bizitza ez da jolasa, baina jolasten ere bizitzen ikasten dugu. Horretan be oinarrituta dago hainbat jolasa. Eta beraz, familietan, lagun artean, gazte taldeetan, ikaskideen artean, jolasteko proposamen atsegina eta divertigarria osotu nahi izan dugu.